duen kontestua, eta orain pixka biak lotzen dituena, eta da bataren eta bestearen arteko komunikazioa, ezta? Eta komunikazioa da, beti esaten dugu, bertsolaritzaren helburua, helburu nagusia dela komunikatzea. Eta Uxuek aipatu duen bezala, bertsolariak nik uste desarrollatzen duela ibilian, halako gaitasun bat, halako masa psikologia bat egiteko, ezta? Behar badagu hemen hizketan arita ere bai, baina kantuan ari bagina eta zuek txalo egingo bazenute edo ez. Neurtuko genuke nik uste nahiko egiari fidel, nolako publiko mota osatzen dezuen zuek denon artean, ez? Eta nolako giroa osatzen dugun gu denon artean. Eta horren arabera, ze kantatu dezakegun eta zer ez, edo kantatu dezakegun nahi deguna, baina zer ondo sartu liteken eta zer ez, zer molestatu dezaken eta zer ez, eta horren arabera bertsolariak egiten du bere aukera. Baina beti komunikazio horren baitan. Bilatu dezake komunikazioa, bilatu ditzake gauza desberdinak, bilatu dezake adibidez, edo gertatu diteke bertsolariak kantatzen duena izatea jendearen gogoan dagoena. Eta hor gertatzen da identifikazio moduko bat ez. Gertatu liteke kontrakoa, bertsolariak esaten duena izatea bat ere jendearen gogoan ez dagoena, eta hor gertatzen da haserre bat edo provokazio bat. Baina bertsolariek normalean autu hori kostienteki egiten du. Normalean, zuk badakizun noraino esan dezakezun molestatu gabe, zuek esaten duena ez. Zure aukera da horraino esan edo gehiago esan. Gehiago esan dezakezu eta provokatu. Edo gehiago esan dezakezu eta ez bat ere efektiboa izan esaten ari zerana. Jendearentzako gehiegi delako. Gertatu liteke baita ere sorpresa efektua. Jendeak espero ez duen leku batetik ateatzea eta kriston sorpresa hartzea. Edo gertatu liteke kantatzen dezuna kuriosoa edo jakingarria edo iritzi berri bat izatea. Gertatu liteke indiferentzia ere. Gauza asko gertatu ditezke. Baina bertsolaria beti ari da egiten radiografia bat inguratzen duen publiko horretaz. Oso modoko radiografia bat normalean nahiko fidela eta horren arabera jokatzen du ez. Eta bertso saioak badauka olako, ezagutzen dezute. Ritual bat, ezta? Badauka bere rituala, bere postura, bere altxa, bere eseri, bere tempoa dauka ere. Gaur egungo kultura bisualean eta espektakuloaren kulturan oso arraroa den tempo bat, oso motela den tempo bat, pentsa ezina. Ikuskizuna ere, ikuskizuna nolabait esateagatik, gertakizuna performanza esango nuke gehiago. Ikuskizunaren ezaugarri eta parametro guztietatik kanpo dago. Ez dauka argiztapen berezirik, ez dauka ikusgarritasunik. Hitza bakarrik da gertatzen dena. Adibidez, isiltasunak daukan presentzia, nik uste bertso saio baten bezalako isiltasuna, gaur egun akto sozial oso gutxitan gertatzen dela. Mezetan aspaldi nahizion, igual mezetan. Baina, han bai, zoruna baino. Bauka rollo ritual hori, ez? Rollo, bai, egia esan, enuke mezakin konparatu nahi, baina, bauka rollo ritual hori ez da. Eta adibidez, bek bezalako plazatan, azken finalean, 15.000 lagun, eta han, gertaleken isiltasuna hainbeste jende egon da, hori oendik gaur egun pentsa ezineko ezaugarri bada, gaur egungo munduan, espektakuloaren munduan, inkluso jendea zortzioa du, edo bi, berdintzait, arretaz egotea ikuskizun edo gertakizun hain austero bati, nun ezagun movimenturik, ezagun imaginik, ezagun zaratarik, hori gaur egungo logika guztien kontrakoa da. Nik uste hain kontrakoa dela, bueltaren bueltan, kasi vanguardia izatera iristen dela, ez? Askotan pasatzen dana, ez da? Irse siempre volver, ote izan izatezun, ez? Hoxe. Eta, pixkat, isiltasun hori ere, gu ohituta gaude eta hola aipatuta kontuatzea, baina kanpoko jendearen begitan oso esanguratsua da, ez? Kanpoko adituak eta etortzen dianean, adibidez, azken finalera, horietako aditu batek, ikuskizun hori ikusi eta pixka bat egiten zuen komentarioetako bat zan, isiltasun hori hain izugarria ezan benetan ikaratzeko eta esatezun, parece que va a suceder algo grande. Eta algo grande hori da izan liteken gauzi txikiena, hitz kantatua. Persona mikro baten aurrean biluzik, ezer gabe, eskua patrikan, eta parece que va a suceder algo grande, eta algo grande hori da hitza. Hori da, gaur egungo logika guztien kontrako gauza bat. Eta isiltasunak ere, ze presentzia eta ze importantzia daukan bapatekotasunean eta bapatekoa den ritual hortan.
Eta era berean kontrakoa ere gertatu daiteke, beti ez dugu antzokitan edo isiltasun bat espero dan lekutan kantatzen, gertatu daiteke taberna baten kantatu behar izatea edo sagarrotegi baten, eta orduan pixkat bertsolariak ikasten du fakirrarena egiten. Hau da, kontzentratzen ziztadak sentitu gabe. Zaratan barruan isiltasuna aurkitzen, eta desorekanen barruan oreka aurkitzen, ez? Erabat edo bertsoafari baten barruan, erabat kitzikatuta dagoen ambiente baten, ordura arte adar jotzean ibili gehalako, imaginatu norbait daola gaiak jartzen eta bakarkako gai bat edo jartzen dugula, edo guk pentsatzen dugula, momentu baten zerbait sakonari buruz kantatu behar dugula. Orduan, kitzikapen horren erdian eta jende guztia euforian dagoen momentuan, segundu pare baten, zu sartu zaitezke burbuila baten eta gorpuzkera hori bilatu. Eta orduan, lehen aipatzen gendun nola askotan ohituta gauden burbuila eraikitzera, baina era berean burbuila ezin dela izan erabateko burbuila. Izan behar dela porodun burbuila. Ze era berean, zu kontziente izan bartzera zer ari dan gertatzen zure inguruan, eta zer esango dizun bertsokideak. Orduan, burbuila horrek zulotxoak eduki behar ditu. Niretzako inoiz kantatu duten plazarik handiena, jendez izan da azkenengo txapelketan belodorromoan kantatu gendun saioa, azteki 6.000 lagun ikaragarri pila, eta sartzen ari ginela, jende atente jarri zan, hasi zan txaloka, eta nik esaten egurari, usue burbuila. Uzten banion horri danari sartzen, nik momentu hartan sentitu nun, erori ingo naiz hemen. Ez erori bertsoan barruan, eta ez metafora bezala, baizik erori ingo naiz. Orduan jakitea, hor zaudete, baina ez zaudete. Holako paradoja moduko hori. Bai, eta publikoari buruz ari gehala eta komunikazioari buruz, beste ezaugarritako bat, nik uste bertsolaritzak daukana, eta gaur egungo arte espresiotan batere tipikoa ez dena, da publiko hori, bai txapelketan eta bai bestela ere, dala orotarikoa. Alegia, herri batea joan gaitezke, edo Bilbora etorri gaitezke, eta publikoan daude umeak, gazteak, helduak eta zaharrak. Eta denak publiko bat osatzen dute eta saio bera entzutera etorri dira. Hori, musikan ez da gertatzen, antzerkien ez da gertatzen, bestelako jardunetan gehienetan mintzat ez da gertatzen. Eta hori, nik uste dela bertsolaritzaren balore handietako bat, beste balore handietan bat. Baina, publiko general hori zailtasuna ere bada sorkuntzarako. Lehen esan dedan bezala, bapateko jardun hartan, radiografia general bat egin behar dezu, baina publikoa generalizate horrek, behar bada sorkuntza mugatu ere egin dezake. Zergatik, adin talde, adin diferentetako jendeak ez dituelako referentzia berak, gauza batzuk ulertuko dituzu eta bestek ez, denentzat balio duten gauzak esan behar badituzu, behar bada zure gogoaren oso asalean gehatuko zea. Zur nahiko zenuke behar bada gehiago sakondu, edo gehiago espezializatu gai batean, edo gehiago ausartu, edo hizkera zakarragoa izan, edo ideologikoki gogorragoa izan, edo mila aukera daude. Baina publikoa orokorra ganez, neurtu egin behar dezu. Behar bada sakrifikatu dezakezu, publiko horren eren batek ez ulertzea, eta besteek gozatzea. Behar bada aukeratu dezakezu, denak ulertzea aldera gauza generalago bat kantatzea. Autu horiek etengabe egin behar dituzu. Orduan, hau biko labana bezala da, ez? Publiko horoko hori altxorra handi bada, baina era berean momentu batzutan sorkuntza mugatu edo kondizionatu dezake. Horregatik gero saio batzuk gertatzen dira, gaztetxetan balin badau, gaztentzat edo zaharren egunean, jende zaharra dago gehien bat, edo ikastoletan eote geranean, ume daude ez. Horako saioak izaten dira, baina herri bateko plazan, herri bateko festetan, herri guzia bilduriteke bertso saio entzutera. Eta hori da, benetan gauza extraordinari bat gaur egun, gauza eder bat, eta era berean sorkuntzan, kurioso da nola eragin lezaken horrek, ezta? Bai, eta